Kaixo Mari Maestra, Leire naiz, Bilbotik. Ega agiri atera nahi dut 2016 eta jakin nahi dut zer egin behar dudan. Garaiz nabil oraindik, ezta? Musu bat, eskerrik asko. Ai, Leire, benetan, 2016! 2016! Badakizu zer dan 2016? Ba, 2000 aldiz amasei zenbakia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 2000. Hauxe da, 2016. 2016, Leire. Milakoak jarri eta gero, eunekoak lotzeko eta erabili behar da. Bai. Eta horren ostean, beste zenbaki bat badago, ezai hor jartzen eta jartzen da euneko eta 10-koen artean. Hau da, 2016, 1218. Ai. Akaso, Leire, esaten duzu 25, edo 18, edo 1003, ez da? Ba berdin, 2016. Ara, Leire, ega atera ala ez? 2016 esan, edo 2016 esan, berdin dio, euskaraz egin. Badakizu, euskararik onena, hitz egiten dena. Ai, eta ederrok, ezaztu, Euskaltzaindiaren 17. arauak, zalantza guztiak argi diezazkizuela. Agur!